Real learning. Ikastea ez da inoiz hain erraza izan. Jakintza guztiak klik bakarrean. Kaixo lagun, bideo honetan gehiketak zer diren ikasiko duzu, baita dituen atalak ere. Gaurkoan, teoria hasieran ikusi ordez, lehendabizi gehiketaren kontzeptua barneratuko dugu. Horretarako istorio labur bat kontatuko dizut. Hau, Ana da. Anari txakurrak ikaragarri gustatzen zaizkio. Etxean, txakurtegi bat jarri nahi du, baina horretarako txakur asko behar ditu. Anak lagunduen Maria auzokidea deitu du. Mariak bi txakur ditu. Anak Mariaren txakurrak zainduko ditu denboraldi batez. Hala ere, ez dira nahikoak txakurtegi bat montatzeko. Orduan, lagunduen Pedro deitu du. Pedrok 4 txakur ditu, eta Anak Pedroren txakurrak zainduko ditu ere. Oraingoan, txakur nahiko ditu txakurtegia martxan jartzeko. Baina, etzera heldu denean, auzokideekin hizketan ibili ondoren, ahaztu egin zaio zenbat txakur zaindu behar zituen. Lagunduko zenioke, Badakigu lehenik eta behin Mariaren txakurrak zainduko zituela. Mariak 2 txakur zituen. Gero, Pedroren 4 txakurrak zainduko zituela. Hortaz, egin behar dugun gauza bakarra, denak zenbatzea da. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Mariak 6 txakur zaindu beharko ditu guztira. Egin berri dugun eragiketa, gehiketa bat da. Konturatzen bazara, lehenengo 2 zenbakiak Mariaren txakurre totala adierazten digute, eta hurrengo 4 zenbakiak Pedroren txakurren totala. Baina, klasean gaudenean, ezin ditugu txakur guztiak margostu gehiketaren emaitza lortzeko ez. Asko iraunduko genuke, hortaz, zer egin dezakegu? Begira, oso erraza. Jakin behar duzun gauza bakarra zera da. Zenbakiak idazten, gehiketaren zeinua, berdintasunaren zeinua, eta atzamarrak erabiltzen jakin behar duzu. Egin dezagun proba bat aurreko ariketa erabiliz. Mariak 2 txakur zituen, beraz 2 atzamar jarriko ditugu esku batean. Eta Pedrok 4 txakur zituen, beraz 4 atzamar jarriko ditugu beste eskuan. Orain, zenbatu ditzagun atzamar guztiak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ditugu totalean ez? Horrek esan nahi du 6 txakur zainduko dituela guztira. Baina non jarriko dugu 6? Lehenik eta behin berdintasunaren zeinua idatzi behar dugu. Honek adierazten du 2 eta 4 txakur zaintzea aldi berean 6 txakur zaintzearen berdina dela. Eta non jarriko dugu gehiketaren zeinua? Gehitzen diren 2 zenbakien artean kokatuko dugu, kasu honetan 2 eta 4. Labur bilduz. Gehiketak talde edo objektu bati beste talde edo objektu bat batzeko eta horien totala kalkulatzeko erabiltzen ditugu. Gehiketak gehi zeinuarekin adierazten dira, gurutze baten antza du. Emaitza idazteko berdin zeinua beharko dugu ere. Zeinu honetaz ahazten bazara gogoratu errepide baten antza duela emaitzara heltzeko. Momentuz ikusi ditugun gehiketak egitura hau izango dute beti. Zenbaki bat, gure atzamarrekin adieraziko duguna, gehi zeinua, beste zenbaki bat, gure atzamarrekin adieraziko duguna ere, berdin zeinua eta azkenik beste zenbaki bat, emaitza izango dena. Honaino gaurko teoria. Ariketa batzuk utzi dizkizut zuk zeuk egiteko. Geldi ezazu bideoa egin ariketak eta ondoren eman playari emaitza konprobatzeko. Gehiketak. 1 gehi 3, atzamar bat jarri, beste eskuan 3 jarri eta denak zenbatu, beraz 4 ematen du. 2 gehi 5, atzamar batean, esku batean 2 atzamar jarri, beste eskuan 5 atzamar jarri eta 2 gehi 5, denak zenbatu, 7. 1 gehi 1, atzamar bat gehi atzamar bat, 2. 3 gehi 4, 3 atzamar gehi 4 atzamar, 7. 5 gehi 3, 5 atzamar gehi 3 atzamar, 8 guztira, eta 5 gehi 4, 5 atzamar gehi 4 atzamar, 9 guztira. Ziur primeran egin duzula. Aurrerago 2 zifrako kenketak egiten ikasiko duzu, baita gehiketa gehiago ere. Gero arte. Gai honen inguruan zenituen zalantzak argitu izana espero dut. Parteka ezazu zure inguruko lagun, ikaskide edo gurasoekin, eta horrela haiek ere laguntza jaso dezakete. Bideoa baliagarria izan bazaizu, ezaztu zure botoa emateaz. Hurrengo orduetan argitaratuko ditudan bideoen berri izateko harpidetu egin zaitezke. Gogoratu, jakintza guztia klik bakarrean.